lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi eta oztoz-ozto hartu lili bat eta oztoz-ozto hartu lili bat etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi lili bat hartu eta oztoz-ozto erantzi etarek zu ere amets etarek zu ere erantzi eta oztoz-ozto hartu lili bat eta oztoz-ozto hartu lili bat etarek zu ere amets etarek zu ere. Bueno, esperientziakin hasteko haingontan Eusebio Gaintza gonbidatu du, Biosasun olio ekologikoko kidea. Ongi etorri, Eusebio. Eskerrik asko, ongi etorri. Tira, ikusi dugu produktu sorta galanta ekarri diguzula gainera. Bai, batzuk, leirek esan dit zeo zerek hartzeko eta, bueno, ez ditut ekarri guztiak, baina, bueno, pizka bat ikusteko bai. Aukera eman diguzu gaina hemen probatzeko, eta esan basotan daukau, nik probatu eta harin sartzean kefir ura da, eta zer dauke horrek zuen oliba ondotik enba, ipatu guzu? Dauka oliba zukua. Zer da oliba zukua? Jendea zakitzen du beti olioa, oliben olioa, ez da? Baina olibek daukate hiru zati, gutxiko labera. Alde batetik olioak, koipeak eta hori, ez da? Beste aldetik ezurra, zati solidoa eta beste bat ureztatzen diren gauzak, ez direk, eta hori deitzen diogu olibondo edo oliba zukua burua, eta zuko hori galtzen baduzu eta ez baduzu estabilizatzen azkar, galtzen da eta bihurtzen da arazo batean, baina estabilizatzen baduzu, pues, edangarria da. Eta nahazten da oliba zuku hori kefirrarekin. Ikusten dugu eta, bueno, parean dituzuen produktu sortak ikusita galdera nabarmen xamarra da, baina olibetatik ez da olioa bakarrik ateratzen beraz? Hori da. Ze produktu atera daitezke? Atera daitezke produktu asko, segun da nola prestatzen dituzun, ezta? Eta baita olioarekin milaka produktu edo elikagai ekoizten dezakegu, ezta? Baina kaixo honetan importanteena da jakitea oliba zukuan badagoela beste produktu oso interesgarriak, deitzen direla polifenolak, olibondo polifenolak, antioksidante oso onak. Hauen gu arronisko barietatean daukagu 22 mota polifenol,
eta batzuetatik kopuru haundiarekin. Gu orain dela 11 urte proiektu europeo batean konparatu genuen gure varietateak eta ikusi genuen nola arronizko varietateak beste batzuekin, beste 10ekin konparatzen polifenol gehiago zuela. Gure asmotan zegoen hori pentsatzen genuen. Segatik gure olibondoak batzuk badaude 500, 600, 700 metrotara Iurramendiko hegaletan. Eta orain ja aldaketa klimatikoarekin ez du negurik egiten, baina orain dela 40 urte edo 60 urte normalean gure neguan 22 edo 23 gradu azpitik bazegoen egun asko. Eta beste varietatekoek hiltzen ziren, eta gureak eta gu asmatu genuen behar bada edukiko dute hori refrigerante bat babesteko eta lortu genuen, eta bai badaukagu beste batzuekin konparatzen polifenol gehiago. Aipatuzu Iurramendiko hegaletan, zehazki nun dauzkezue zuen arroniz variedadeko olibondoak? Bueno, Euskal Herria osoaren erdian, ez da, deitzen, erromatarrek deitzen zuten ajerbaskonun, ez da, ajerbaskonun varietate bertakoa da, bai, eta nabarian arroniz da izena, herri honetan bestekin konparatzen olibondo gehiago dagoelako, hektarea gehiago. Eta sortu zen orain dela 30 urte, koskan, variedate hau izango da bestea, konparatu zuten genetikoki, orain ja genetikoki egiten diren gauzak, eta pues ez da pikual, ez da bestea. Pues desberdina da. Eta propietades desberdinak dira. Bueno, pues orduan deituko diogu, eta zein aukera, pues, aukeratu zuten arroniz izena. Baina arroniz badauden, Arellan da Ikastelun, baita Arabako Errioxan, aberek, erleek edo olibondoek ez daukaten mugarik, haiek bizi dire betidanikan, eta bardina Iurramendiko aldapak eta joar egalean gauza antzekoak dira, orduan bizi dira leku batzuetan. Nahiko zehatza eta ongi ekarretako produktuak dira, morloskadat ekarri duzulako, baina hemen erlezain inguruan gaude eta zuk ere ekarri duzu propolearekin egindako edari moduko bat, azalduko diguzu zer lehen? Bai, bueno, gero dazta dezakegun elkarrekin. Iaz hasi ginen lan, bueno, orain dela 2-3 urte hasi ginen lan egiten hango erlezainekin, Lizarragako erlezainekin, eta sortu zitzaigun asmotan egitea produktu berezi bat, katarroak eta neguan hobeto pasatzeko edo gripen kontra eta gaian izan zen garai hartan sortu zen COVID-a eta hori, eta apropos ikusi genuen. Eta zer jartzea, alde batetik polifenolak, beti olibondo polifenolak, baina hori oso mingotxak dira. Ez dakizuek jandez edo saiatu zenuen noizbait sartzen ahoan oliba bat zuzenki. Eta, wow, ezin da jan. Eta zergatik polifenolagatik asko ditu. Konparatzen beste frutoekin, gehienak.
Eta gu ateratzen diogu hori eta sartzen baduzu edari batean, pues edari hori zerbait egin behar dugu, bestela ez badugun azten. Eta apropasena ikusi zitzaigun erlea, zergatik, estia, erlearen estia, pues aproposena. Eta gero asmatzen hori, gure polifenolen artean badaude batzuk oso interesgarriak, adibidez oleoropeinak, oso interesgarria da, babesten duelako odol lipidoak. Eta horrela adibidez LDL ez da oxidatzen eta botatzen da kolesterol txarra, konportatzen da kolesterol ona bezala izango balitz. Baina oleoproteina oxidatzen bada pizka bat, agertzen da hidroxitirosola, eta hidroxitirosola oso antiinflamatorioa da. Orduan, guk nabaritzen badugu estarriko mina zerbait, gaina ibuprofeno, eta hori da antiinflamatorio bat, babesteko. Orduan, zu jaten baduzu esti hau hidroxitiroxolarekin, kentzen zaizu inflamazioa, estarriko inflamazioa, jakina, bai. Eta bigarrena izan, baina gehiago, zer egin dezakegu jartzea baita propoleoa. Propoleoa zergatik, zure immunitate sistema babesten duelako. Eta horrela lortu genuen. Eta azkenean, ikerketa batean ikusi genuen nola trufan, hango Lizarrako baleetan, ega-baleetan badaukagu, eta lokisetan daukagu trufazale asko eta baita koizpen batzuk trufaz, eta han aurkitu genituen antioksidante batzuk oso interesgarriak baita, antialergikoak. Eta horrela asmatu genuen eta atera genuen. Bueno, ikusite zuen produktutako batzuk Errigorako saskitan bai aurkitzea dauzkola. Horretaz aparte nun lortzea dauzko zuen produktuko? Nola da zuen proiektun erosketa edo? Bueno, Errigora da guretzat importanteena, lan egiten du oso posiberaekin, eta, bueno, zaretzen ari gara bultzatzen, bueno, baita Nafarroko hegoaldean euskera, bai. Baina, bueno, ateratzen ari gara produktu desberdinak beti kolaborazioekin, lan egiten beste enterpresakoekin, iturrirekin, erlezaekin, guztiekin, adibidez horrek egiten dugu gezalakoz gezaltzan ateratzen dutelako, hau da gatza eta olibondo eta trufarekin baita, oliba eta trufarekin. Eta hasi gara saltzen Euskal Herria osoan, bai, da guretzako momentu honetan 180 salmentetan, baina pizkanaka baita Euskal Herritik Frantziara, saltu egin zuten ipar Euskal Herritik beste puntu batzuetan. Handi pizka bat Alemaniara, justu aurten hasi gara. Eta beste aldetik, iaz joan ginen Mexikora, Nafarroko gobernua babeslearekin, eta han lan egin zuen asko Euskal Herriko sukaldari batzuekin, eta baita Euskal Etxea jendearekin. Eta horrela hasi gara lan egiten Mexikon, eta behar bada urten ez dut uste Errigora bezain bezero ona, baina horrelakoak ari dira. Eta pentsatzen ari gara baita bultzatzean, Ego Amerikan baita eta Ipar Amerikan badago ikusten dute Euskal Herriko produktuak osonak direla eta gourmet eta bereziak eta handi gabiltza. Datorren astean bueltatuko gara Mexikora. Bueno, gu Euskal Herrian geratuta eta nahi duenak aukera dauka hori, Errigoran, gainera proiektu horrek beste zehar lerro batzuk ere baitu eta estimatu da dago, eta guk aukera bat gehituko dugu, eta da gure Egonarreko saskiko zozketan parte hartzea, ze hori dena gure saskira joango da, ezta? Noski baietz, eta saskin parte hartzeko galdera bat itea eskatuko nizuke.
pentsatu galdera bat, eta gero mezu edo audio bidez, argiako zenbakia bialtzeko aukera dugu erantzuna. Esan galdera lasai, Eusebio? Galdera bat, a ber, zein da olibondo polifenol interesgarriena edo ezagunena? Bueno, hoxe, begiratzea edo elkarrezketa pixka bat entzutearekin uste dut atera daitekeen moduko galdera dela. Kontua da, sekulako produktu pilakarra dizkidu duzu, behintzat, hauek urrengo zozketan saltuko ditugu. Lehenengo, oraingo saskia zozketatuko dugu, azkeneko lausaiotan bildutako produktuekin, eta bertan ditugu argi eta bizibaratzeako produktu sortak, perrapa baserriko txuleta eta aragixetua, baserri loreak proiektuko lore sorta lehorra, Irure txikiko ogia eta upilak ere bai, EHZ-etako 2 sarrera ere bazeuden, eta duina, biolurrek ateratako duina ikerketako ikas materiala bete-betea dago. Bai, nik aparte hartuko martxan dan. Horretarako, hortxe azaosto horretan, baditugu parte hartu duten izenak, eskatuko dizuegu eusketa zuek egiteko. Inozentea ez dakit, baina esku garbia zuek izango duzuelakoan bintzat. Bat, besterik ez. Bat nahiko. Zu, begiratu. Irakorri. Leire Etxeberria. Horixe, Leire Etxeberria, zorionak, saski txikitxoa autokatu zaizu, jarriko dira argiako lagunak zurekin harremanetan, eta itzengo zue. Eta esan dakoa, Eusebiok bota duen galdirerekin urrengo saskia betetzen hasiko gara, badakizue erantzunak audioz edo idatziz jaso ditzazkegula. Matin, telefono esaten eusartuko altzara. Oainik ez buruz ikasi, baina 688, 869, 452. Eta bazpade errepikatuz, 688, 869, 452 zenbakia da gurea. Eta honekin agurtuko dugu, hori bai gaur agur berezixiago bat egingo dugu, eta Eusebio, zuk ere kantu proposamen bat omen dakarkizu? Behar bada olibondo zar hoi, abesti hori ezagutzen duzue berria da, eta hango lagun batzuek abesten dute. Konposatu zuten iaz, orain dela 2 urte. Eskerrik asko Eusebio gaintza, eta eskerrik asko zuri ere egoitz galartza, gurera etortzeagatik eta zuen sektorearen berri emateagatik. Eta eskerrik asko zuei ere, dakizuen bezala, gure bideo podcast hau argia.eus eta bizibaratzea plataformetan dago ikusgai, eta baita gainerako bideo podcast plataformetan ere. Ongi izan.